Ongi etorriak. Nora! Nora, Xarmanta. Ongi etorriak Nora. ¿Xarmanta? Xarmanta? Zein da hoi? Ez bazara Ya me estás poniendo los cuernos. Bez, rotuloan jartzen du zure izan. Hementxe. Ez que Nafarrok bufoiak aurreko Esazu, denboraldian esazu. izan zuen akats bat, eta hemen zuzenean zuekin barkamena Barkamena eskatu behar eskatu, diegu bai. Xarma Leoneri Xarmantan jartzen zuen bere pean. Bere Zer da, hau divina, zer da? Ba, adjetibo bat. Ez dakit nola Adjetibo bat. itzulikoten. Ja te digo. Nire Arrastaka. pertsonarekiko indezuen Bai. kampaina... Nik esan behar duen nire rotuloa bai gaizki dagoela. Zer diozu? Bai, berinaz jogurina boroba. Eta Aitona pelukona. Konta honi dizu Aitona pelukona. Bai. Zer da Aitona pelukona? Joguna borobak, atera dut disko bat, Amona Molona deitzen dana. Ta da disko bat, ba, umentzako, euskeraz, bai. zendea da, munduan lehenengo travestia, umeentzat abestiak ateratzen dituen. Hori bai, egia da, egia da. Aniztasunaren inguruan. Ta euskeraz. Eta euskeraz. Eta disko ditzen dagoen molana. Oita, aurrekoan, ateratzen programaten Atrápame si puedes, Ai ba, zer diozu? galdera bat, Ah, pentsatzen bera atera zela. ez, pero le pega. Bai. Ez, pero le pega. Bueno, Le pega nori. me he ido. Oi, Xarmanta. Ateratzen galdera bat. Bai. Zala, nola deitzen da Joguna Borobaren diska berria? Benetan? Eta zeon, aukera bat, Amona Molona, eta bestea Aitona Pelukona. Eta zein da izenbururik egokiena ezin dugu esan. Jarri Aitona kronometroa. Pelukona. Jarri kronometroa. Kronometroa. Guau. Ai, egia da, venga, jarri. Jarri 15 minutu edo, que ya da azkena, así que nos la pela. Hiru, Maltzurrak. bi, Bat, let's go! Akzioa, guazen gaurko berriak. lanera. Bale, orduan, lehenengo berria. Hau, berri hau, aspalditik ja, alde batitu behar genuen, baina, bueno, pues, denbora Zara batzutan. berri zar bat. Berri zar, Ai, musika taldia bezala. berri txar, hori da, Es berri que, txar. Tanto. Berri zar. Bueno, asuntoa da. Berrioza. Vale, darko, ya está. Berrio zarre gabe, egia da. Korten, orduan. Motozikletak eta Bai. motorrak gilatzen dituzue? Bueno, zuzue zer gilatzen zuenako karnetik. Bakizu zer den motozikleta. Aquí no hay nadie al Motozikleta, volante. motorra Aquí no hay eta nadie al zikleta. volante. Bai. Ez baina direkta da, jadezi esutxu bat, estampa usan behi motorrekin Ai. apurtu zen bertera. Ai, que arte. Zer diozu? Pues begira, honekin ez luke apurtuko, guazen ikustera. Begira, ja berandu da la único. Ai, ama. Ikusi duzu, Ai, que fuerte, Oye, bai. nahiko ongi ez? Bai, bai, Ideia bai. nahiko bikaina, Bai. osea. Airbag bat izateko motoristen praketan, erortzen baldin badira, mina ez hartzeko. Ez dakit nola tardau gauen hainbeste hau asmatzen, zenik motorren inguruan beti ukidot pentsamendu hau non. Kotxe batekin istripua daukazu, lehenengo kolpia jartzea kotxeak. Bimai, motuan susaz. Kontuatu usganaz. Es que motorra da, como bizikletan nabil, baina 120 km orduko, Bai, sabes? Los primeros. Puf, ja, hori baita ere. Bai. Baina ez da berriosa, ez dute ez erraz nau. Zer, airbag praketan? Bazen Michelin. Michelin, el muñeco. Vamos a chiste. No, baina bazen Volcar. Oso ona ezan da, Xarmanta! Xarma Leone! Ez erakutsi pelukan Talk to my back, bitch! Bufoiak fondoa bideoa. Ez erakutsi pelukan atzeko hori hori jokotu. Aitona pelukona nahi. Aitona pelukona No, zea. baina bazean ikusita naukon nik zaharren egoitz batean. Buala, mejor. Zaharren egoitz batean jartzen zizkioten jende oso vulnerabliai, baina ondikan biankekin ibiltzen zen, Bai. ez ez zegoena ez gure pilorkian ez da. Olako gerriko estilo bat, hau ez da barregarri hau polita da, bale? Bai. Kristaneko gerriko motorizau bat, eta honek detektatzen zuen mugimendua, eta orduan Aitona erorien bieko basan desplega zuen airepas bat. Bai. Ah? Ez que, haren nintzen farrazkaz, ez que duela gutxi nire ama hori zen eta inion broma hori. Gerriko Eta auto zantzian, bat ez naiz atxo bat! Bai. Zantzian hori, baina bai, ez como, tia ama, garri bat dizugu eta bidezuan, como, en plan, isildu zaitez. Ni beti behin nire emak esan zuzten, en plan, nahi ozken du etxetik bainera, eta niz sartzeko beto dutxan, eta esatu izatzeko ja, zauza mona bat egin ja, ikasmen peda. Bai. Baina egia da, osea, broma, baina egia da, osea,
ideia bikaina dela. Ze azkenean, etxe baten bizitzara eta ja, baduzu adin bat, joder, egin reforma gurpildu nolki batean edo nahiko kaskar egon baino lehen, ze gero izango zu, ez? Egia da. Claro, Egia da. hori apainao. Zuge bai zabitzen nire amai zaharra deitzen, Baina, ni bizi izan naiz etxe baten, non baineran, zehon, batzeko, como barra, autobusean barra bat bezala. Bai. Karo, Ez nahi sentitu hain, ez nahi sentitu hain seguru nire bizitza osoan. Bai. Neon dutxa nola, Eske dutxako- manego bezala. Eusten? Eustan, Dutxako resbaloiak, kriminal, bai. gogorra de dutxak. Eta Kontuz ibili. Oain motorretan kristoneko segutasuna, nik aberosetan aurrean. Ez egin txortan dutxetan baita, porque... Ez guztetan, gainera falazia bat da, urak sikatu. Bai, egia. Ya, total, gero quedan ahí los grumitos. Ai, beira. Bai, eta gero, bueno, depende ze, bai, Depende ze praktikak egiten duzun hori da, baina... Zure, en plan, sartu bihar bazu zeo zer lubrikazio naturala dagoen toki baten, pues igual. Baina lubrikazio naturala ez dagoenean, ipurzulotik. Laio asklara. Bai. Water-based lubricant. Water-based lubricant, claro, egia da. Horiek erabili behar dira. Bueno, water-based erabili behar da, ez? Porque bestela kondoiak oil-based ekin... Silikona eta silikona no jasa. Hori da. Se divorcian. Bai. Eta hauzen berria. Bai, hauzen berria, erbaken motorristezik, etorri gara, pues beste gauza batetaz hitz egitera. Beste derrape batzuetaz. Bueno! Toketan jat. Egia da! Ai, que arte! Azkenekoa. Azkenekoa, eta indiot nire lana erdiongi lehenengo aldiz. Oie, oso Gaur ongi. ekarri dut, ez dut ekarri sekzioa esfortzu gutxi egitaren inguruan, ekarri dut berri bat. Bale, baina aurrekoa oso ongi da, Mila esker. Aurreko programaren... Eta beste guztiak ez. Ez, baina diot, ze gani zinen zure buruari izan hau dela nahiko ongi, erdi ongi, ez? Eskerrik asko, oso kariñosua zela. Ekarri dut berri bat, ze normalian kalitatezko berrian falta asko daukagu programanetan. Eta ez dut esaten zu, kristoneko esfortzua ingo zu, ez, irakurri dut Twitterren ona bidean, horixe da. Glasgowen... Ai, Glasgow, I love Glasgow. Wow, you're gonna stop. Glasgowen ireki dute esperientzia inmersibo bat, deitzen dela The Willy Wonka Experience. Mama! Eta da, kristoneko presupuesto kulturala daukon esperientzia inmersibo bat, zuen umeak Willy Wonkaren txokolate fabrikara murgil dadiaten. Bai, oso ongi. Dadiaten. Ze ba, ez ea, atera du ipurtzulotik horra, aditza eta bota du hautik. Imondrokoan, ez? Dadiaten. Hori, umientzat parke tematiko bat, esperientzia inmersibo bat, Willy Wonkaren txokolate fabrika. Eta igual, depende esfortzua, nola egiten duten txertatuko ditugu hemen irudiak edo eta bideoak, baina egin bezatzen nire laniko berena hau deskribatzeko. Hau da fiasko bat, nuzatela idea. Bazofion, baina next level. Da, nabe industrial bat, non eskeri dituten 6 oial belts paretalanak egiteko, eta dau bide txikitxo bat, non zure umea, badia esperientzia inmersiboan zehar. Eta bide hau ematen dau, vamos, como... El laberinto del Laberinto bat, bai. Ez da heltzen, ematen dau nabe industrial bat gauza deskartatuekin, como umientzako telebista saioetakoak. En plan, de repente dau pasillo bat, piruleta erraldoi batekin, eta bide bat hola koloretakoa, eta espumazko arkoiris bat, baina bakarrik. Eta zorua da como sementozkoa, eta tetxua da plastikozkoa, eta jazta. Eta de repente da, la fabrika de los umpalumpas. Eta tipo bat, amarrada, peluka berde batekin, holako alambike baten ondoan, zigarro bat zarretzen. Oie. Ez baizut paso ikabaten zein gozu, luxau eskua. Eta nik ikusi dut, esperientzia hortan, daula momentu bat, non aurkitzen den xafla txuri bat, eta jendea iristen danen, bat eratzen da pertsona bat, baina beltzez jantzita ematen dela Divina Komedia, eta hola ateratzen da. Eta ematen sustu da, bai. Eta ez dut ulertzen zer, ze ikusi dauke horrek Willy Wonkakin. Willy Wonka, eski ez dut asko buruan. Nola zez? Bai, baina basikoa, ez dakit beldurrezko momenturen bat dagoen. No, pelikulan ez dago, pelukerian, ez dago olako Babadook momentua. Babadook. Ez ikusi bideo eta ez dut zer ulertu. Eta ikusten da tipo bat Willy Wonkas jantzita, umeak eramaten, eta tipo bat smoking larrauz batekin peluka 6 euroko peluka batekin, en plan, hau baino asko zen. En plan, Divina Komedia. Igual hori, en plan. El asunto, eta umien atzatik, eta doia atrakzio da,
atrakzioa da, izpiluaren atzetik urtetzen da tipo malrollero, eta sartzen da berriro izpiluan, eta orain urrengo geltokira goaz. Eta gero da, el taller de las umpalumpas, eta autoki batena nire toki gogoena da zure umiak argazki bat ateratzeko fotokola, eta da pareta bat txuria, plastikozkoa, non eskegi duten argazki bat, tipo Candyland, inteligentzia artifizialarekin eginda, daukola maindire baten tamaina, eta eskegi dute hola como unas pinzas. Eta zu jartzen zu hor umia eta datzu argazkia, te cobran 49.000 euros, eta basaiaz. Ostras. Willy Wonka, Glasgow. Eta umpalumpan kontuen nola... Ez dakit, baina zu umpalumpa itxura baduzu. Sí. Arrancar, zuze pelikula ikusi oso. Zuze pelikula. Zu daukotzu umpalumpa begia. Eta txori etxola daukotzu buruan. Txori etxola sobrau. Un choricabi que me dio. Txorikabi. Bai. Ez baina umpalumpa emo. Ez, umpalumpa emo. Hil ondorengo umpalumpa. Ez que igual ez ditu difitxetu da umpalumpa. Uste dut beste pelikula bat egiten. Bai. Nik bat miércoles. Gremlins. Miércoles fijo. Ez baina honengatik diot. Pixkat A ver, umpalumpa. que mucha, no? A ver. Ja dizu mierda. Hau da, norabaitek pelikula bat ez bada ikusi bere bizitzan, Willy Wonkaren inguruko hau da, unpalumpek daukaten itxura. Eta ze tristura Willy Wonka hori aberatzen zela en plan normal, ez? Porque Willy Wonka se zuen egiten Timothy tipo hau. Hori Aktorea. da, azkenengo pelikula, Wonka. Hori, azkenengo pelikulan. Bai, beste. Ez da, Willy ez zegoen. Bakizu zer den Willy Eskozian? Zer esan nahi den Willy Eskozian? Pues zu badakizu oso hori, Leon. Ze bat de jakin behar. Joder, ze Eskozian ibili estan asko? Bai. Ahí va. Falda Escoziatik ekarri dut. Ahí va. Que se me está viendo el Willis. De Willy. Willy Bistan. Cariño. Curioso. Willy te creías alguien. Pues hola, ya te digo, me creía bien, pero no lo soy. Fanny da ipurdilla. De Fanny es... Estefanía, ¿eh? Fanny es da ipurdilla. Da alua. Oida, es el chocho, bai. Es la Me peseta. creo alguien y lo soy. Es que oso gertu das bizu. Es el pesetero. Claro, bai, egia da. El pesetero. De hecho, zenbait jende nahazten ditu, eta baterazatu nahi du Willya, eta... Beste albiste bat daukat. Ahí va. Beste Ja, albiste bai, bat daukat. Ointxe bat triggereatu naduzu berdin jat. Trigger. Behin lubrikante marka batek Aha. atera zauen tweet bat, esaten zauela, zan txiste bat. En plan, Se masca la traje. Bazeon behin txiste formato bat, Se masca la comedia. ai, mina hartu zinun, eta gero esan nola, en plan, badakizue como esta pick-up line de, Vale. mina hartu zinun maitia zerutik erortzean. Vale. Vale. Honen parodia, eta zan, mina hartu zinun aurpegi izan ematerakoan itazke bazkide fea. Bakizu, zen como txiste parodia bat. Eta lubrikante marka batek egin zauen, ai maitia, mina hartu zinun zure nobixuak fingiru zauenean galdu egin zala eta errepente sartu zauenean beste zulotik. Eta jendia, kriston aserre, esaten hori zala akusazion de sexo sin consentimiento. Eta berez, bada. Hombre, eta bada, oso gaizki bada. dau actuar la tonta eta depende sartzia beste zulotik, baina ez zitzaien borra behin bizauen eta disculpa behin zan lubrikante markak Hombre, ongi, exposeatzeatik. Ez, kultura de la violación. Horregatik? No, salatzen ari zian. En plan, hau egitea gaizki da, Nikola interpretatzen dut, perdona. A ver, no sé esaten zuten? Tuita zen, en plan, mina hartu zinun zure nobixuak de repente galdu egin zanian kristoneko laberintuan, eta zulo bat enordian bestetik sartu zabenean. En plan, zen como satirikua, en plan, zure nobixua da bilagarra jotzen. Vale. Nik uste dut Nikola interpretatu neban. Claro, hori da asunto baita, eski nik uste Twitterrean batutan ere, zaila edo Whatsappean, internetean orokorrean, zu adibidez, hitz egiten zaudenean pertsonarekin momentuan, badakizutu noengatik satira den edo ez, edo... Ja, kontekstu askoz ere pista algo dizu. Claro, baduzu kontekstu bat ez dela bakarrik hitza, badela... Lenguaje no verbal, todo esto. Egiten baizu hola, hitz egiten bitartean. Bez, baina implizituago, baina Bai. Twitterrera izan daiteke oso nahasgarria zen, hori igual arrazoi duzu, eta igual segurazki ezen norgat trebituko da hori izaten como de koña, baina... Kristoneko boikota sufritu zen, eta hau da, bigarren aldia lubrikantearen inguruan hitz egiten dugula, programaren lehenengo 10 minutu. Egia da. Egia da. Notzen da dela... Eta nondik atera da, zure sekziotik? Bai, Ai, ze politxa. oso ondo pasa dugu. Alio. Bai, urrengo berria, mesedez. Urrengo berria, hau ere, telita. Ai, ama. Indiako politikari batek, bere botereaz, bueno, Beste egin zuen. ez beste ez, baina boterea aprobetxatuz, Bai. bueno, bakizuet Indian eskasa dagoela, ez? Pues bueno, esan zuen bera, zeba ez urtegi bat, urte beteko ur guztia kendu, ze mugikorra erori zait. Eta tipoak, bere bi potro diekin, urte guztia... A ber, Volcar de chorro. pixkat ulertzen dut.
Bai? Ez que telefonoa galtzeak ez dago puta. Bueno, pues txiki, suerte, ¿sabes? Baina, oin daudena en la nube, erazte oso beste bat, y no pasa nada. Claro que sí. Seguro ez zala esfortzu gehiago, hau dena guztia beste Noski bai. Definitivamente bai, esfortzu eta diru gastu gehiago. dirua eta ekologikoki eta sozialki. Igual oso polemikoa memorian. Argazkina bat izan daiteke. Jo, Joder, baina hori zegoen ja, es decir, baina ez zegoen galdu nahi. Baina urtegi batean erorita gero, hori galtzen da eta buskatzen da. Eta bestela dago, in the clouds. Ez? Potro duna zela, eta kitxo. Bestela, gorde gura beste toki batean, eta gero sartu behar. Claro, pues ez, urtu. Bai. Gauza da, ur horekin zein zuten. Bota, Baina. Zein zuten, bota... urarekin! Aldea txiki bat arrasa. Ur guztikin, zeri ustu nahi bali mazuz zerbait imarra da urra. Claro. Bai, termodinamika. Zein zuten. Nik uste let free, osea, ez, azkenean urtegiak egiten duena da urko puru bat mantendu, ez? Orduan, pues, utzi bere hori da. Aldaitik bera, zantzan, ura. Claro, eta urtegiak normalean badira, gero, giza kontsumorako edo, Baina hori ez? zoen telefonoa. Ui, pues ez dakit, guazenera. Guazen ikustera bideoan. Ez duen lortu azkenean. Ez da ikusten lortu zuenik bideoan. Ez da ikusten, baina... Nera postu da ez. Naiz eta lortu, Oia, ez da lortu Nere da, maite. egiten da erabil ezin. Gauza bat esan bizut, zure politiko gobernanteak hau egiten badau. Bua. Eta gainera, telefonoa ez badago aurkitzen, ja ez da zaitzakirik para la evoluzioa. ya ves! Porque aurkitzen badu por lo menos la putaseme bat da, baina putasemia eta gainera tontua Bai. ezin da izan. Pues hola dago mundua. Ba oso ongi, Zer polita. oso ongi iruditzen zen. Emozio egiten da izan, holako berriekin. Ni flipatu egiten dut, eske... Tragedia. Bai. Tragedia euskara. Traketxa. Zer, aber esaten duzuen hau. Ai, ama. Pakanjur iriko, Oso ondo esan duzu. paralkot urtegian. Oso ondo. Osi, pues oso A ver. ondo. Oso ondo. Pakanur, edo pakanur. Pakanjur, pakanur. Pues horri izan da. Ahí ba. Pues hori, selfie bat egiten saiatzen zen. Eta eroritzaion. Oi, bueno, hau ez dugu aipatuko. Las selfies trágicas. Bai, baina ez. Vale, ya. Ez dugu irekiko meloi hori. Gainazko Ze- gauzaieko, está como... Claro, programotan suposatzen da egin behar dela humorea, ez? Orduan, ez. Eta jendeak saiatzen da egiten, Ai, están locas las millennials, en plan jendeak hiltzen. Ez. Urrengo berria! Humor! Bueno, zenbat Bai. alditan, bai, hiru! Zenbat alditan joaten zaite komunera egunean? Ba, igual bai. Bai, hiru! Nahiko, bai. Pixa egitera edo kaka egitera? Entre la pixa y la caca igual... La pixa ilak. Pixa eta kakan, bueno, ni pixa egiten dut pila bat, ze beti nago edaten, Bai. orduan, Eta jotzu el muelle flojo. bai. Ahí estás. Ba, nik, esango nuke, bost gutxienez. Bai. Baina nik komuna oso gustoko dut Bai. espazio bezala. Bai? Bai. Mira, ze kurioso. Bai. Zu ere, Zurekin espazio nago. gozala. Ez ki introvertiduak gara eta Bai. anai arre Da- ditugu. bai. Orduan uste dut hor aurkitzen dela. Espazio segurua, ez? Bai, safe space. Bai, eta nire zait askotan, sartzen naizenen, nik bedeuket mania pestilloa jartzeko, ez? Hor naukaka Ni egiten, baita ere pestilloa beti. Bai. naukaka egiten, eta nire mak jotzen da. Zertan zare, eta ni, tu, kaka egiten. Ja. Ja, bez. Seguru bat idazten, ¿qué te crees? Galdetzen dizu? Bai, eta ni galdetzen diot, zen nahi zubin, me estoy meando, abre! Eta ni, bai, da zen baratu pixen ere gainen. Ja. Osa, ulertze jarrita egotea, baino ze, ez balin bat zen jarrita Claro. dago, iriko zenun ikusiko zenidan hor kaka egiten, Ja. eta jo ningo zinen, jazta. Nik nire amakin Ez dut berdina. ulertzen konfliktoi. Ja, sobrao. Nire makin berdina gertatzen jate, plan, no, baina bukatu ja, eta ni, baina uste oso dinamizatzeko esperientzia modu honena hau dela, en plan, Ja. interesatzea horien zitu. Bai. Baina nigo roto dut jendeak presio esaten dizunean. Claro. Osea, Daukezu behar dut gorotza. lasaitasuna, hori da. Gorotza uzki herrian hor. Ai da, hori ez da. La tortugita. Eta... Bideoa dagoen inguruan. Bai, Gorotzak eta uzkiak. Ikaragarri. ikusi zue, Bai. tipoa kaleratu dute, Txinan izan da, claro, Txinan baita ere, pues, lanaren eta lanean sartzeko orduen kontua baita ere dira super zorrotzak, ez? Orduan, hori, 6 ordu edo pasatzen zituela, tipoak, bueno, komunean, bai, Hau tipo da working class hero, niretzat. bai, working class hero eta baita ere nik uste daukala BSD, horretzen da hori, BTS. Hori, pues, Post-traumatic stress disorder. bai, eta egiten duzula kaka asko. Ez! IBS! IBS! BTS! Ez! BTS.
dala korear. Hori, konfunditu naiz horrekin, baina ez. IBS da IBS. kolon irritagarriaren sindromea. Fijo. Baina, komunentzun kaka egiten 6 orduk, A ber, kontinuoki. serie bat, pelikula bat ikusten. Claro, horregatik Ez dut bota zioten, en plan de, zu ez zaude kaka egiten edo pixa egiten komunean. Ez, baina, claro, 6 ordu, kontatu en plan, 10 minutu, gero beste 10 minutu, gero beste, sabes? Héroe de la clase obrera. Osa, 6 ordu komunen bali badauz, zenbat ordu zeon, kanpon lan egin. Lanean, claro, hori da, igual 24 orduko lanaldia baldin badoka, Ja, no, jendeak lo egiten dago ofizinetan batzutan. Eta hemen, bueno, hemen ez, baina mendebaldeko kulturan, gehien bat Ameriketan, gehien bat Ipar Ameriketan, dabil sartzen hainbat politika time theft-aren buruan. Eta hau da, distopikoa. Zeure lanian, kronometratzia zenbat denbora zen lanian, eta zenbat denbora Bai, zenbat denbora zaude eltzerakoan prestatzen, joan baino lehena zure gauzak batzen, zenbat denbora zauden komunean, me cago encima. Me cago en la mesa. Norbait kronometrokin nola? Bira, ni horren gauza positibo bakarra da, igual, kasu egiten baldin badute horretara eta ikusten baldin badute, osea, pertsona horrek bere lana egiten baldin badu, osea, imagete, no? Badakizu esan bizun baino ez da gertatzen. Claro, hori da, aprobetxatuko baldin badukete horretarako, hau da, time theft, no? Eta ikusten duzu, totalean, produktibokien plan lanean, zaudela lau ordu. Eta daukazu, 8 orduko lanaldia. Baina zure lana egiten duzu. Ez? Joder, pues orduan pentsatu eta esan, agian pertsona honek, lau orduko lanaldiarekin, nahikoa duka. Zergatik egon behar da, konklusioa da, okerra, beste alderatzen abokatu zure lana lau ordu. Ba, gehiago. Ba, jarraitu lau ordu berdin egiteko. Hori da, lan bikoitzak jateko langile efizientiak lan gehiagorekin zigortzen dira. Bai. Mierdon. Este es mierdon. Eta gero da asuntoa problema da langile efizientiak ezakitela batzutan jartzen mugak, ez? Osa, hau da, non dago nire muga, en plan, zenbat minutu pasa ditut gaur, alu aukitzen. Ez? Oso importante da la inacción. La lu aukitzea oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua. La lu ukiketak. Hasta la potxora meten ez. Eta potro aukitzea bai, sobre todo. Lindane. Primarcia, no sé nada. Primado negativo. Primarcia. Es la prima, la garcía. La ha caído la catenaria. Pues tipo hau kaldeatuta. Así que, ya ses. Ba, ez oso gaizki, working class hero tiponek sindikato bat ireki beharko luke. Txinan. Ni, badakitu ze gertatzen gainera, asko gertatzen da, lan korporatiboak. Ez, klaro, hau da pentsa molde, ointxe bat esan duguna, langile efizientei lan gehiago jartzen zakie, lana egiten egon behar zara eta ezin zarefan komunera ez tal, jendiak hau ikusterakoan, ez da, tuketek eres que yo soy cofidis. Talduan langileak hasten die trampa berriak sortzen. Adibidez, ni egon nintzen lanean ofizina baten, eta hor zeon kristoneko kulto religioso bat kafe makinean. Oso kafe makinean bat zeunden, esan notatzen, ez ziundela lanian, baina ez ziunden. Orduan, kafe makinean, eta jarri, lau lagun kolan, eta tipo bat aurrean, oi, ez eskatuko, bueno, pentsako pixkatxoa, Mira, eta gero bengoa, eta hori 20 minutuen la kafe makina. Horren arira, konfrestuko du gauza bat, ni bizi nintzenean Edimburgon, eta egin behar nuenean, bueno, unibertsitatea aparte egiten nuen lan, ez? Lehenen kamarera moduan, eta egiten dituen, igual 16 orduko lanaldiak, osea, zen hori tortura hutsa, baina, bueno, behar dituen xosak, orduan egiten nuen. Hasi nintzen erretzen. Ni bebai! Esto es super malo, pero, tia, lan berdino. Eta gero, oza, izan zen, egun gutxiko gauza, baina esan nuen, pues ahora fumo. ¿Por qué? Porque nire lankideak ateratzen ziren erretzera eta hori zen permititzen zen deskantxo bakarra. Osea, ni ezin naiz aire fresko ateratzen, orduan hasi nintzen erretzen. ¿Qué hacía? Salia, eskatzen nuen kaladitxo bat eta hartzen duen airea. Osea, ez nuen erretzen pitilloso bat, porque ematen dion kalada bat, en plan, estoy fumando, edo igual etortzen baldin bazen tipoa, pues ematen dion kalada bat, eta negoen airea hartzen. Eta zen, permititzen zen deskantzo bakarra. Nire lanpostu berdin honetan gertatu zaten berdina. Ze hori, nik ez dut esan, hartu biot deskantzo bat jateko madalena bat. Eta eres tonto. No, baina galdezera bai. Orduan, saltzen nintzen, irtetzen nintzen erretzaileekin, eta gero, cuando empezó a cantar, hasi nintzen erretzen. Eta gero, hasi nintzen faltan botatzen erretzia. Y se jodió. Eta esan zen en plan de, joder, kapitalismo batik ez dut nire birikake, ez ditut nire birikake, hori da. Turbioa da. Turbio, tío, turbio. Ateratzen den asuntoa, ez? Eta hau bukatzen da,
sortzen hainbat lanpostu gezurrak diana. Hainbat lanpostu daude, sobre todo mundu korporatiboan, en plan, naz assistant manager de direction de marketing de la of the second assistant. Eta zaude, gurpildun aulki baten, bueltak emoten. Bla, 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 bla. Excel bat begiratzen eta jendiai aginduak ematen. Hori da, vamos, essential workeraren aurrekakoa. Hori bota bentanatik, ike jo me puta mi descansa. Ja, bez. Hori da. Pues horrela dago mundua, oie, ari gara oso politikari jartzen, ez? Baina... Bakizu beste gauza, existitzen beste gauza arraro bat munduan? Ez. Pues da... Eskerrak. Hori bezala, pikuta da. Bezala ja, hemen bukatzen da gaurko programa. Ez, pues ez esango dizuet. Ai, ama. Nola izan daiteke? 419 metropean, lurpean, dagoen hotel bat. Guazen ikustera. Looks terrifying. You feel the cold air blowing out? I can. I'm not sure I will. Are you sure this is the way? I think so. Wow. Oh no. We have a leaky way situation. I can see why you insisted on us wearing wellies. Yeah, definitely the best footwear. This is incredible. Do you like it? It is amazing. Yeah, you can take your helmet off now if you want to give your head a rest. Oh, perfect, thank you. So when you're in here, you don't have to wear your No, helmet? no, if you don't want to. No. You come up these steps and come and have a sit down. Viaje al centro de la Tierra. Horixe da, ako bilua. Bai. Ikaragarria, kristona. Horrez dago presio kontu bat, Zein da beharra? ez. Zein da beharra? Osa, sartzen zaren azpi, azkenen... Pues, la cosa es, presio horren justo kontrakoa dagoela bat irudi. Suposatzen da oso... sleep? Deskantzatzeko ondo. Deskantzatzeko, super sakonki deskantzatzen duzula. Vale. Igual zaz como uin elektromagnetikoen Ja. kanpo. Izan daiteke. Kobertura. Kobertura. Zertan horrea. No. Duela gutxi egon nintzen Elektrizitatea eta wifia ere badituzte 4G antena batetik kilometro bateko luzera duten kable baten bidez. Da horra joan nintzen. Osake bai dago wifi. Duela gutxi Hostia, egon nintzen uiba! hotel baten... Ai, ama. Ez tristin, bai. Zer gertatzen ari da? Bueno. Egon nintzen arbola baten gaineko etxola baten Ai, hotelean. bai, joan Oso zinen. politxea oso automatikoa ez da zentxufiak. Ez da zentxufiak, ez da wifia, erabili dizu, nire telefonua, dagoen esan ziguten. Orain, dakatzute entxufe bat, gugi hunden gainera suitean, la más cara de España. Orain dakatzute entxufe bat komunian. Vale. Komunian entxufauta telefonua, kompartir datos router bezala. Da nere ametsa horrelako batean lo egitea. Ba ez da oso garestia, da Ja, ez da besteako ametsa. Nik uste baietz, Eskintik buelta da, Niria bastante garestia izan, baina hobiena zelako. €100 hau bat, baina. Hori, ni horrelako pretxoak ikusi ditut, Baina hori da la más totxa, fanzakio como txori etxo. Edo zen zulotan, bai. Bai? Bueno, gero esango dituzu zeintzuk diren. Ikusiko dugu. Baina hau justo kontratua, Ni nahi dudana da, pues goian egon, ez dakit zergatik izango da, sentitzen nahi dudala garrantzitsu edo. Osa da, lurpean egotea. Hago bilua, Madrilen bezin nintzenean metrora sartzerakoan, super gustora ni joan, baina noiz behinkan okongo pentsamentua de plan, zaz lurpeia, 50 metro eta da. Oin, erortzen da, Txelia. Ba, sí. kristoneko hago bilua. Ez guztetan. Klaustrofoba zara? Ez. Beira. Urrengo esan dut, bai. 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 Ni hau joko nintzen mordo bat. Bai, baina depende, ze baduzko lagunek sartzen diela ez dakit despensa nora behaien etxen, bali mauten nik ez dauketela, baina... Despensa. Bai. Una como gelatxo txiki. Bai, Bai, gelaska bai. bat daukezula, janari ez dakite, eta esatute, sartzen bali badiela, agobio egiten diela. Nik despensa bat
Sin más. Uste dara Edo gehiago. igogailu bat. Igogailu bat ez da. Osea, bakarrik balin banao eta espazio bat balin badauket, Ja. igogailu ez da olako. Ah, ni bezala, en plan, mugitu ezin zarenean. Hoi da, bai, balin banaola zerbait, osea, ikutzen nahi diatela eta guztie, igogailu baten imaginau, bakarrik sartzen dira, 3 pertsona, garela gu 3 sartuta, hor ja gobio gindu nintzen. Eta gero adibidez kontzertu baten aurretzen zara? Eski hori da, Hori esan. baina Ostras. psikologikoki hori dago frogatua, No, ni bai, horretan az. Aurretzen zara? Bai, Ah, bai. bale. Osea, Ni Oso egon orduan naiz zu feta bai, baino, zarela No, es que niri behin, klaustrofobika. bueno, esan kontzertua baino de interior, esan diskoteka baten. Vale. Eta jendia hain estu giunden nire oinak baten separausia lurdetik. Ai ba. Tenen como- Hombre, hori ya da igual, claro, Claro, normal. Como Norki, minuto norki eta zaitan. en plan, ta izan zen como eskandaloa uste dut Madridarena, izan zen la tsunami humana. Edo la es Bai, bai, bai. Madridarena. No, bai, bai, bai. Ba hori, eta izan zen como zuela gutxi eta kristonago bilu bat, eta izan zen como konduak sartzen urtetzeko. Ez, baina niri hori gertatu Hoi da, zait nahi lekuren momentu batean, hortan bai. Eta antxitatea eman ze jende gehiagi dago, Claro. eta momentu horretan igual ez zaude oso ongi, hori ere. Eta behin erdiko plazan, Bai. errementari dantzan. Ai ba. Kristoneko jende mordua, ekainaren erdian, bero-beroa, nik ezer hartu gabe hasi nintzen Marietan, fani nintzen, gainera beroa eta jendia eta zarata hila dantza, Claro. kalera. Ni gertatzen zaitoi Tolosako inauteritan. Hombre, es que, claro. Urtero. Joaten zara, urtero? Noski baiet. Eta San Fermin. Eta San Fermin berdin zait. Tolosako inauteritan. Jartzen dutela bakarrik 2 errefortzuzko trenak. Ah, vale. Osea, normalen igual azkenekoa da 11:00tan, eta gero hurrengoa normalen da goizeko 6:00tan. Ba jartute bat 3:30tan eta besta 5:30tan. Bueno. 3:30takoa, Bete da, ez? osea ez da beteta da ezin zela sartu. Wow. Dauta poi bat bezala sarreran, Bai, el metro de Pekin. ite dutena da, karo, zu pasa barroko zu txartela, irikitza dizute, no seke, oia irikita uzten dute, eta hala ere, osea, aurreko urten gelditu nintzen berandugo, baina aurreko urten esan nula, 3:30tan etxea, baina jendea lurren, Bai. Jendea lurren ikusten dut, eta jendea zapaltzen, eta jendea Zer diozu? jendea buiaka, que no respiro! Eta hori jendeak, osea, gerti, ez dago inor hor permititzeko... Dare los seguratas, baina ja barrun. Ja. Dare barrun Bai, behin zu sartuta, Renfeko... Movidan. Bai, mobidan, behaiek, hau da pixkat igual inhumano esan barretena, baina igual behaien ikuspegin Renfen aten, kanpongo gertatzen dana, como que ez da behaien lana. Ulertzen? Ja, noiz. Behaiek dare beti barrun Ja. ondon, ze gero behin sartzen zela baita sartzeko trenea zelia. Eta main dega, ez da sartzen, ez da eror. Claro, eske hori baita izan Ez, daiteke, ui, ui. Main dega between the train and the station. Ja. Ni autobusetan fanaz eta autobusak nire lagun bat atropella. Osea, es como, ez hartu minik ez ezer, baina kristoneko jende tapoia autobusa itxaroten, eta klaro, itxaroterakoan autobusak gerturatzen den enean, jendia zombixak ez da, autobusera, Bai, atea. eta laguna bultzatu autobusan mosuan kontra, eta autobusa ja gelditzen, baina eskia gelditu en plan autobusakin hemen. Hostias. Eta tipa en plan, I'm okay. eta gaina, goizeko laurak dira, mundu osoa kriston Iesa, mozkortuta dago. Imaginatu autobus gitariaren zat. Ala! Haien, demontre. Ondo pasa dago. Zaizan berri. Oie, neskak, bai, hotela. Ez dugu bukatu, gainera ez dugu zure sekzioa egin. Azkarringo dugu. Egingo dugu, klaro, baietz. Bukauko dugu, bueno, atera bartzea hemendik kriston gaztea, gen Z. Bueno, flipas. Erabiliko dituzu. Bai. Hitz hauek. Eta erabiltzen dituzunen nahi mezu bat. Hostias, erabiltzen dudanero. Gaur Venga, baila bai. aldiz, bai. Marabila. Hauek die gehiago arraroago esango nuke. Beira. Lehenengo kontzeptu da FOMO. Ah, FOMO, bai. Bai. Fear of missing out. Mete, Baina bai. hori existitzen zen, eske, generatzen Z también es como que vais de West, baina, osea, hori duela pila bat erabiltzen zen FOMO. Zuzena anglofona. Claro, hori bai, hemen bai. ez da erabiltzen. Hori Nik egia ere da. esaten diot FOMO, Bai. mire, ¿qué es eso? Ja, agia da. Ikusten nahi. FOMO, bai, en plan de, nahi duzula guztira joan, nahiz eta ez nahi, ze baduzu beldurra galtzeko, Galtzea. en plan de, eski hori va a ser la hostia eta galduko dut, sabes? Ez zineten etxean geratu. Eta euskeraz, FOMO. galtzearen beldur. Gabe. Fear of Gebe, missing out. gabe. Bai, Zeratik gabe. Galtzeko beldurra. Abeira gabe. gabe. Baina gabe bai da preposizio bat. Ja berdin zait. Vale, guai. Galtzeko beldurra. Hori da. Bai. Fear of missing out, yet, I love it. Marabila. Urrengoa. Nik ezagutu nuen tipa bat zeukela, FOMO pila Bai, bat. bai. Baina gero, osea, tipa, Nik dauket aurkakoa. Bai, jomo, nire bai. jomo. Joy of missing out. Joy of missing out. Nik inventatzat. Me quedo en FOMO, mi casa. osea. Hori da. Tia, pues hau izan da, eski kontatu behar dut, porque Bai, tipa konta, hau konta. sartu zen hegazkin batean, Australiara joateko beste Bai. 2 lagunekin,
tipa ez du beroa gustoko, ez du bidaiatza gustoko, Vale. ez du Australia inoiz joateko gogorik izan, joan zen bakarrik bi lagun hauek joaten zirelako eta beraz izan geratu esperientzia hori bizi gabe, porque iba a ser la hostia. No, es que lagunak bukatzuten kokoteraino berataz. Zergatik, zegoelako, margauta ratu guztian, eta horren azkenean ja piratu zen, en plan de, Australia, tia, dirutza, tomai. FOMO. FOMO's example. Ba, bea, bidai hortan, izan zan NPC. NPC? Una NPC. Una... Ez que ni jostuna, Kolpe, Ai, ez dakit. NPC da akronimo bat inglesez. Zuba dakitzu akronimoaren esaria? Dakitzu berez da gamer termino. Bai, da non-playable character. Osongi! NPC, non-playable character. Da, ez dakit, esan bideojoko bat jolasten duzuna. Ez dut jolasten bideojokoetara. Bueno, ba, GTA, adibidez. Vale, GTA ezagutzen dut. GTA zu daukezu pertsonaje bat, zuk manejatzen zula, zuk kontrolatzen zula, eta gero dare, ba, pertsona gehiago, inorrek ez ditula manejatzen, baino dare, hor puestos por la junta. Vale. Ba, hoiek, die NPC-ek. Eta hitz egiterakoan daukate konversazio fijo bat, eta beti mugitzen dio hola. Eta iristen die pareta batea eta hola gelditzen die. Vale, eta beti dago kuadrillan NPC bat. Oso ondo. Literal. Bai, hori erabiltzen da pertsonakin. Eta batzutan zaude juan atzaten duzu, ai ba, ez enteratu tipo hau hemen Hori da, en plan un pan sin sal. Sí, puesto por ayuntamiento. Extrapolau alda edozer gauza da. Bai. Adibidez, musikakin, ez? Nik entzuten musika, pues Lana del Rey, no sé qué, normal, baina nik esan 10 azuket. Wow! Daukezu NPC gustoa musikan. En plan oso generiko. Vale, bai. Me encanta Happy, de Pharrell Williams. Vale. Vale, bai. Inorri izan gustatzen hoi. Gustatzen jat despacito. Hoi da. Vale. Hoi da NPC, en plan, puesto por la junta literal. Bai, sartu izutela baina. Generikoa. Guai, oie, hau gustatu zait. Ez dut ezagutzen eskerrik asko. Fijo, jakingo zura zen da. La queso. La queso, bera. Ni pentsatu nuen berdina! Ez da hori! La queso betida nik esan da la queso, en plan de, etorri da la queso edo naiz la queso, en plan de, etorri da la queso edo naiz la queso. En plan, bai, imagínate, zaudela bi lagunekin, adinera lagunak, en plan, ligatzen, eta zaude hor como, la queso. La queso, vale. Ez ba, la queso zentzu hortan da negatiboa, baina honetan da positiboa. Da, adibidez, ni gaur... saltxa guztietan dagoena. Ez. Nago super guapa eta eta esaten dut, buah, naiz guapana y la queso. Eta da, y la que soporte. En plan, y os jodéis. Ok. Hostia, pues hori. Eta gazta. Oye. Nik izan nuen kristoneko austura kulturala, porque nio behireko zenuen la queso gara, eta orduan tipa bat, ai, eres la mejor, la queso. Eta nik baino se sabe egiten. Eta bueno, pues yo me voy, Claro, es que puede ser oso, claro, izan daiteke oso txokantea, esaten dizute, la queso, eta ok. Txau, pescado. Osa, que zu baita honbezatzen zenuen. Bai. Hoi erabiltzen zenun lehena. Bai. De viejas. Eta gobe bai, institutuan, imaginau zu eta biok gabitzela superondo pasatzen, eta zu saspixea la queso. Eta zaten, ai, itxaso, ¿sabes qué comen los perros? Sobras. Bai, oi bai. Hori da janto, Esnekiak? No, esnekien eta jan izan nuen behin baino gehiago. Bai, komi sobras, chaval. Eta zantzizuten hori noiz bai? Claro. Hori da brutala, Eta ni, y la queso. Y la queso. Y la que soporte. Feroz. Wow, ok, pues I like it. Zerrendatxoa. Guai. Que lujo. Guai. Hala pues. Oye, mila esker. Mila esker zuri bera. Hau izan da bigarren blokea, y la queso. Y la queso. Utxintxaren jokua da. Zeba ez dugu bukatuko horrela? Bai. Venga, ikusleko maiteak. Bestela Txau, pescao. jotzen bazaitu musu eman beharko Du. Zu, neri. Ez behai. Vale. A mamarla. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.